batez itxaron ondoren, iritsi dira herri honetan hainbatatuak diren Usurbilgo festak. Bost egunez lagun artean, familian eta herritar guztion artean gozatzeko eta arnasgune bat bilakatzeko momentua. Tamalez, batzuentzako egun hauek ez dira horrelakoak. Izan ere, jaiak ez dira espazio seguruak denontzat. Eta batez ere emakume, trans eta boierentzat. Askotan, jaia eta gozamena beldurra eta egoera jasanezinagatik ordezkatzen da. Gurea ere baden espazio bat ukatzera bultzatuz. Nazkatuta gaude egoera hontaz. Eta aurten ere, urtez urte egin dugun moduan, lanean gabiltza festak guztiontzako espazio seguruak izan daitezen. Baina hau ez da gure ardura bakarrik. Errutar zein festetan parte izango den pertsona ororen ardura ere bada. Beraz, jarrera inbasibo, erasokor edo bestelakorik ikusiz gero, ez begiratu beste aldera, ez izan konplize. Baina batez ere zure ardura da. Denaren gainetik eta beste pertsona kontuan hartu gabe, edozer egiteko boterea sentitzen duenarena. Ez dizugu gure festetan nahi. Beraz, ez baldin badakizu, ez etorri. Honen harira, bi dira festetan emaginen eskutik izango ditugun baliabideak. Gaztelekuan arreta puntua egongo da. Jaietan gertatzen diren edozein intentsitateko eraso matxisten aurrean, erasoa jasan duenari aurrez aurreko arreta emozionala zein bide laguntza eskaintzeko. Ostiralean 10:00-tatik 3:00 eta larun batean 11:00-tatik goizeko 6:00-tara. Mikel Laboa plazan informazio gune bat ere egongo da. Herritar oro indarkeria matxistaz kontzientziatzeko helburu duena. Ekainako 29 larun bata 10:00-tatik gaueko 11:00-tara. Urte luzez goaz esaten. Aurten ere egin dugu eta behar bada beste 1000 aldiz ere esango dugu. Ez dugu inolako eraso sexista, matxista, homofobo, transfobo edo arrazistarik onartuko. Antolatuta gaude eta erantzun egingo dugu. Borrokan jarraituko dugu kaleak eta gauak ere gureak izan arte.